Euskaraldia aukera paregabea da euskara gure egunerokoan gero eta gehiago txertatzeko. Hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskara elkarrekin erabiltzeko. Euskaraldiak erakutsi izan digu posible dela euskararen erabilera zabaltzea. Eta araban ere argi ikusten ari gara gero eta euskaldun gehiago aktibatzen direla. Euskara euren eguneroko hizkuntza izateko konpromisoa hartuz. Gure herrietan, eskoletan, lan eremuetan eta aisialdian euskararen presentzia handitzen ari da. Eta hori guztion lanaren emaitza da. Aurrerapauso handiak ematen ari gara. Eta euskaraldiak norabide horretan jarraitzeko indarra ematen digu. Araban asko gara euskaraz bizi nahi dugunok. Eta argi geratzen ari da elkarlana dela bide egokiena euskararen normalizaziorako. Gure hitzek, gure ekintzek eta gure konpromisoak dira aldaketarako gakoa. Elkarrekin euskaraz gehiago eta gehiagotan biziko gara.